Bueno, kaixo danoi, egunon. Jon Etxetarretan ere lagun minda kuadrigako kideek, bertso ari honetan sartzeko gonbiteo marroia pasadit. Da, bueno, aria eten ez dadin, nik hementxen erantzuna. Izazpitik buelta, noiz egingo dugu, pendiente daukagula, biok badakigu. Pres baldin bazaudezuk, apustu honi heldu, azkena gora igotzen, ordaindu beharko du, txuleta ehar bata, pare bat bixigu. Bueno, nik ari honi segitzeko nire lagun Josea Salegiri puntua jarriko jot. Bueno, kontestun jartzeko, zapatun bazkai haukien da esan behar dauget parriai esku hartu da jola, ez? Da, bueno, honekin ulertu da. Parrillero getaira, noiz hartu juko zera,